Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorriak Pirinioak bi alde saiora. Gaurkoan Elizondon eta Ustaritzen izango gara. Elizondon, Xavier Zubelet, Baztango Rugby taldeko sortzailearekin, Alazne Sansinena alkatesarekin, Kirol Zerbitzuetako Inigo Iturralde, Liburutegiko Sonia López eta Bertaneko Javier Garderekin izango gara. Eta hemen Ustaritzen ikusiko ditugu jende horiek. Ez ditu bibank gurekin, gerilekoa orkestuko digu anlangile izanki, hauzapezaren adjuanta ikusiko dugu ere Mikel Goienetz, orkestuko digu Ustaritzeko historia eta Ustaritzeko erronka nagusiak. Errugbia ere, aipatuko dugu, Piero Rougerekin, eta Ainez Dufour noski ikusiko dugu ere ikasteko zuzendaria. Bukatzeko Euskal Irratietara joan gira, edo beto erran gure irratira Olatz Idoaterekin. Kaixo, Alazne, kontatu pixka bat nortzaren. Bani, Alazne esan zinena naiz, eta duela bi urte Elizondoko alkate naiz. Eta ze partidurekin edo nola doa hemengo alkatetza? Prinzipioz ez dugu partiduak eta alkate eta zinegotziak eta bar daude Baztango udalan. Orduen hori, horiek udalan daude, lau urtetatik aukeratuak, eta gero gaude Baztanen herrietako alkateak. Bi urteta ikiten da aukeraketa, eta horrela prozesua izaten da, herritar guztiek dute eskubidea aurkezteko, alkatetzarako, eta bat baino gehiago aurkeztuz gero bozketa egiten da, eta bozka gehien atratzen duena izaten da alkate, edo bertzenaz aurkezten bada bakarra, bera, zuzenean bere kargodun taldearekin. Ta, alkate bezala, zeintzuk dira zure bete behar nagusiak? Elizondon adibidez, gure lana mugatzen da pixket besteen antolakuntzara, gero udazkeneko feria ere antolatzen dugu, eta gero hilerria ere kudeatzen dugu Elizondoko herrikoak. Jakingo zenuke ematen Elizondo herriari buruzko datu zehatzak, adibidez zenbat biztanle dituen edo zeintzuk diren lan sektore nagusiak? Biztanle 3.000 inguru dire, eta hemengo sektore indartsuena zerbitzuena da. Elizondon hemen biziren jende gehiena zerbitzuetak bizi da, dendak eta inguruko zerbitzuak, gero agrikulturan eta baserrietan, Elizondok ez du baserria honiz, baina bai behartzunen eta badire batzuk, eta horiek dire, eta gero Baliarako administrazioa ere udaletxea Elizondon dago, orden pizketo horiek izango ziren importantenak. Orain arteko esperientzia, zer aldi guztu kontatu da, nolako izan da? Ona, ze badut, bagara alkat eta kargodun taldea, 12 bat lagun gara, eta, ongi, denen artean egiten ditugu gauzak, gero, aparteko jendearen laguntza ere badugu, adibidez, bestak antolatzeko, bada besta komisio bat, gaztez osatua, eta, esperientzia ona, ni pein bai. Eta etorkizunera begira, zein baduzu horrela egin nahi duzun zerbait Elizondon? Edo asmoren bat? Hombre, prinzipioz gaude, gara gure bizitza da, ez dakit normala erraten den, edo badugu bakoitza gure lana, gure familia, orden, gure herrian dako gauzak egiten ditugu ordoietaz aparte. Orduan, nahiko lan izaten da urteroko gauzak aintzinetatratzen,
Eta gero hori ba bai, pues aurrekontu sospizket izan ez gero, bai egiten dugu deialdi bat jendeak errateko ba ze gauzak egin behar diren edo zer egiten alzen eta horren arabera bai zehatzen garela zerbait egiten, baina bueno, printzipioz gure indar guztia egaten dire pues urteroko pues bai, pues orakunde eta inauteak, bestak eta feriak antolatzen. Ta, zein esango zenuke dela Elizondoren potentziala? Ez egora aipatuko zenuke Elizondoz? Elizondoren potentziala, ez dakit ba, niretako ba, hori behar bada dela Baiarako pizket zentroa, ez? Pues bertze herrietan bai badire zerbitzuak eta bar, baina bueno, jende gehiena pues, Elizondora etortzen da bai gara eusketak egitera, gero udaletxera, administrazioko gauzak egitera, pues, bankoetxetara, bai da, Baiako pizket zentrogunea edo. Uh-huh. Eta ahuleziaren bat aipatu beharko bazenu edo ze falta zaion Elizondori? Ez dakit, Nikola badu denetariko. Bueno, bai, nere gustoko, bai, bai. Fijo, azten bazara pizke pentsatzen eta bai izango direla faltan dituen gauzak, baina bueno, gero pues ez dakit, pues badugu, bueno, piztina bada, gimnasioa bada, frontona, polikiroldegia, nik uste zerbitzu gehienak nahiko ongi dauden, pues, adibidez, pues, zinema, falta da, batzendako importante izaten aldena, edo da igual ekitaldi gehiago, pues, kontzertu gehiago, edo olako gauza gehiago bai izaten aziren, baina bueno, nik uste udalak antolatzen dituenak, eta guk ere pizket antolatzen ditugunekin nahiko betea dagola. Eta inguruko herriekin zer lazio mota duzue? Zuk adibidez, Baztango beste herrietako alkateekin, zer erlazio duzu? Jo, ba, erlazioa izaten da, Baztango udalak antolatzen ditu batzar nagusiak urtean lau aldiz. Eta bertan parte hartzen dugu pues, Baztango alkatea, zinegotziak, eta gero herrietako alkatek ere bai. Eta orden pues, batzarroie baino lehenago, ba, bai egiten dugula bilera bat, pues, pizket gure artean solasteko pues, landuko diren gaietaz eta horrela. Eta gero, bueno, pues, besteetan igual bai luzetzen diogu batzuk bertzea gonbidapena ba, etortzeko eta horrela, baina bueno, ere ez daten da... Beraz, bai, elkarlanean aritzen zarete zuen artean? Bai, pizket bai. Ez ere egunero edo hilabetero edo gauza bat ola fijoa, baina bueno, bai, noiz behinka eta segun zein gauzetarako bai. Eta Baztandik kanpoko herriekin? Jo, pues, momentuen ez dugu harreman handirik. Ez, pues, adibidez, Nafarroaren egunean bai igortzen dute gonbidapena eta bar, baina bueno, ez da hola lotura handirik nik behinpin ez dut. Ez dakit bertze herrietakoek izango duten, baina... Eta iparraldeko herriekin adibidez gustatuko litzaizuke harreman gehiago izatea? Edo zerbait egin ahal izatea elkarrekin? Pues bai, harremanak eta gauzoi bai, beti ongi heldu dire, pues, esperientziak trukatzea eta bai, ongi egongo zen, pues, haien funtzionamentua ikuste eta handik behar bada ideiak hartu, guri ere ongi etorriko litzaizkigunak eta bar. Baina bueno, gero da hori, ba, denbora ere behar da eta bai, azkenean ez dut ikusten sobera erresa. Bai, eta bukatzeko, orain ze proposamen egingo zenieke adibidez Uztaritzeko alkateari? Proposamenen bat edo galderaren bat izango zenuke? Berari egiteko? Ba, igual, jo, ez, horrela, ez zait okurritzen, gainera, hoi, da, pentsatzen dut, Uztaritzeko alkateak izango dituela, jo, gu baino, ardura asko zere gehiago, eta ekonomikoki, eta zentzu haunitzetan, orden, ez dut ikusten, ez dakitola momentuen, egertuko ez zait okurritzen. Bai. Dela erabat desberdinak, ez? Bai. Bai, nik uste baietz. Bai, guk edozein nik adibidez edozein gauza egiteko edo beti nor haunitzetan kontaktan egon behar dut Baztango alkaterekin eta pues Baztango udalekin. Gauzak aintzin eta atratzeko pentsatzen dut berak bere taldeekin erresago atrako dituela. Bai, orden ez da aitola okurritzen egirteko. Bai. Bueno, igual etor daiteke ikustera nola funtzionatzen duzuen hemen. Bai, eta gu ere gaten alginen arat, eta ikusi eta pizke nola egiten duten lana, eta nola antolatzen diren, eta segurazki zerbait interesgarria aterako ginuen.
Vale, ba, mila esker, hori da dena. Vale. Eta eskar mila gurekin egoteagatik. Vale, eskar mila zuei. Ikede guinetz, egunon? Egunon. Hemen gira joan usteritzeko kontseilu gelan, patxatzen dut? Bai. Kontseilu gelan, ez erriko etxeko gela bat, eta hemen bilkurak eta laneko bilkurak egiten ditugu. Ados. Kontseilukoak beherian da, gaztelu ondoan. Eta hemen landa guien gira? Bai. Zerra bat dira, bi... Bi gune bat dira, landa guien iringentzeko gauzak, auzapeza eta teknikalariak, eta berrian publikoa arera eta kontseiluko gela. Jantzu hau duetxe azira usteritzen, aurkezten ligu zuzkatzure buruan, orzaren? Bai, bai. Eta gaur egun lehen asoanta naiz. Eta gehi ari naiz hiri gintzan, laborarik eta oianeko gauzak eta obrak. Eta guk gauz piskat berezia antolatu ginuen, sei asuantak gira, eta baina asuanta bakotxa badun delegado, bizpairu delegadoak. Hori partikatzeko lana, nire lana, anitz arroak, anitz gaiak badira, baina nirekin hiru delegadoak badira, bat obra, obrako gauzak, beste bat laborari eta oiana, eta beste bat diru asuntua. No eskatu zinean, Riko Etxean? Hor da nire, gure lehen mandatoa hori oai Riko Etxean eta majoritatean, eta lehen mandatu bat egin dut hori opozizioan. Ados, eta zure, zertzen zure programa, zer proposatzen zenuen Riko Etxearen zat? Alor, hor gauzak ustaitzen eta Lapurdi barnekaldean deitzen dute kostaldeko gilean. Lehen gaia da iringitzako presiona. Bestenaz hori gure programan zen kontrolatzeko iringitzako boom hori. Eta hori hortakot guk segidan hasi gira PLU batekin. PLU da iringitzako planoa. Eta hor ari gira finitzen hori. Eta gero gure arazoa da adibidez, 2010an 5000 biztanle baziren, ustaitzen, gaur egun 7100. Besteaz, sobera fite joaten da, eta eskolak, bideak, ekipamenduak ez dira segitzen, blokatuak dira hori sobera fite. Gaur egun urtero, igotzen da, populazioa igotzen da, egunetik bi. Eta espezialistak egiten dute beti gelitu behar da, egunetik bat, bat kakotx terdi, adibidez, hor aniza, behar biekin sobera da. Eta hor, esnaz gure helburua da hori kontrolatzeko eta kalmatzeko. Ados, eta nola egiten zer dira konponbideak hori kontrolatzeko, estuki? Konponbideak dira PLU biziki oinarrizko planoa da, hori biziki importantea da. PLU-a finkatzen ditu lekuak, finkatzen ditu arauak, ere. Bestenaz guk hautatu dugu. Eta gainera legeak ere, hor da lege ingurumen legeak hor dira. Eta lehen gauza segitu behar ditugu legeak, hori Riko Etxe batean obligatuak gira, hortan estatutuarik. Bestenaz, hor gaur egun legeak eta estatua eraten dute, dena eraiki behar da, hiri barnean, ez kampuan. Eskema hori, huai, fini da. Eta hortik, ateratu behar da, ikusten da,
Lapurdin, ez kostaldean, gilean, dena deitzen dute le mitaj, hori da, lurrak etxeak badira, hola, dena denetan, edo bada beste molde bat, badira bideak eta inguruan, bazterian, denak eraiki dituzte etxeak, hori finitu behar da. Sobera jaten dute ere muak, lurrak, gehi, gero elektrizitatea, urak, urzikirak, eta hori bizike kario ateratzen dira, bizike aniz kilometroak badira, etxe batentzat bestenaz gaur egun ekonomiak egin behar dira, ingurumena zaindu behar da, hori dena barnean sartu behar dugu, irri barnean sartu behar dugu. Gero nola egiten da, zonaz delako horiek aldatu behar dira, eraikitzeko zonaz hori mugatzen dugu, eta gero irri barnean arauak eman behar dira, goratasunean, zonbat etxe sartzen dira hektare batean, eta hola. Adibidez, gure PLU-an, zonbat, adibidez, diaten ginuen gure PLU, oaiko lehengo PLU-ekin, diaten ginuen urtero hektare bat eta erdi, eta gure PLU-ekin bakarrik bi. Hor jausten da. Hori, eta gero, Ipar Euskal Herrian badira ere administrazio batzuk, simple egiteko, bada le SCOT, le Schema d'Aménagement du Territoire, eta hau kalkulatu du zonbat biztanle sartu behar dira, urrengo amar eta ogoi urte marnean, zonbat biztanle sartu behar dira Ipar Herrian. Sartuko dira edo sartu behar dira. Eta hor ikusi behar da nun eta nola sartu. Bestenaz hori pasatzen da Ipar Euskal Herritik guneka, adibidez hemen lehen bazen gune bat zen Errobi gunea, eta hor normalki sartu behar dira 350 jende urtero, eta hori usteitzen, kalkulatu dugu, 70, ez jende barkatu etxe, bestenaz hor, gure PLU-a egin behar dugu, eta kopuru hortan pasatzeko. Aipatu duzu duan, 10 urtez, kasik 5.000-etik 6.000-ara, 5.000-5.000-era pasadela biztanlegoa usteitzen, nondik edo da jende hori, edo usteitzeko gazteak, handitzen, edo berba jendea Baionatik horbiltzen direnak, alderantziz berba Baionatik duzen direnak? Denetaik bada. Lehen gauza erran behar da, lehengo PLU-ekin kalkulatu dugu 2025-an usten badugu PLU hori, dira 13.000 jende. Guk gure PLU-ekin kalkulatzen dugu 8.500. Eta horretan hortan dena egina da kopuru hori heltzeko, baina ez pasatzeko. Nondik heldu dira, hor estudioak badira, 130 erretretadunak dira, edo jende 45 urtekin haien laneko bizia finitzen dute, eta heldu dira hemen, erosten dute apartamentuak, eran behar da, dira, eta erretretadunak, kanpokoak. Eta medio nahiko gora badituzte. Gero, badira 130 gazteak, gazte horiek gehienak heldu dira Barnekaldetik, eta gero, 130 kanpokoak, bikoteak, familiaekin, baina bikote gazteak, 20, 40 urte, eta bat, bi semeekin.
zer dute interesa zehitzera torza horiek? Alor, merkeago da kostale konparatuz, hori argi eta garbi. Mainan dirua badute ere, hori barnekaleko gazteak konparatuz, dirua badute lan bat, alor, ez dira beratxak, ez da miarritze bezala, mainan lan bat badute, familia badute, normalki biak lan egiten dute, horiek, heldu dira, eta erosten dute apartamenduak edo eraikitzen dute hori etxe batzuk edo la. Bestenaz, hortik, bi erretretadunak eta horiek nahiko sosa badute eta hor prezioak egotzen dira. Eta arazoa da hemengo gazteak barnekaldetik heldu dira, Baionan lan egiteko. Bestenaz, horiek hor sartzen dira apartamendu batzuetan, sozial apartamenduetan. Hori, hemen bada sistema berezi bat, badira apartamendu lagunduak, departamendua, estadua, erriko etxekoak, denak laguntzen dute, eta bada lege bat, da la loa alur, erraten du, erri bakotxa, erri pixkat potoloak, 2500 biztanleekin eta aman komunien behar nean direnak, eta hemen Ustaitze da, Ustaitze, Senpere, Kanbo, Azparne, eta horiek heldu behar dira, ehunetik ogoita bostean, heldu behar gira, hori apartamendu kopuruan, kopuru orokoran. Gau guk sartu ginen erriko etxean eta ginen ehunetik amekan. Gaur egun ehunetik amasei, amazazpin gira. Eta 2025an bukatu behar dugu ehunetik 25. Segur gira, ez gira helduko, hori esegur. Azparne, pentsatzen dut ehunetik 4an da edo olako zerbait. Bestenaz biziki gaizki dira horiek eta normalki, eta guk isunak pahatzen ditugu. Problema da lege hori etorri da, eta biara monean hasi dira isunak ematen. Diaz ez dugu pahatu, hor ikusten dute, piskata intzinatzen gira, bestenaz hor estadua ikusi du eta uzten du, baina beste urte bat, hiru eta hamar euro pahatu ditugu ehun mila ere. Eta gainera, erran behar da, iparaldean ehunetik hirurogeita hamar bosta sartzen dira kriterio hortan. Bestenaz, hor dira sozialak batzutan jende batzuk erraten dute, hor dira pobreak, pixkat, hola, eta bo. Hori ez da egia, haien semeak, gehienak sartzen dira barnean. Esna zenuk asumitzen dugu hori, gehi prefeta ikusi ginuen eta esplikatu ginuen, ados gira ehunetik hogeita bostea egiteko, eta ez ehunetik hogeita bost, baina ehunetik hirurogeita hamar bost denak etxe bat ukandezaten. Bai, ukandezaten. Hori guretzat prinsipioa hor da. Gero, arazoa da lekua, nola, sosa eta denbora ere, nola egiten dugu. Eta nola partikatzen dugu hori ipar Euskal Herrian. Arazoa da, oai Euskal Herriko elkargoekin Azparne eta Kanbo sartu dira, ez ziren barnean. Bakarrik guk sartu ginen 2013an, 2500 biztanle gehiago baginuen, eta lotua ginen Baionaekin. Azparne edo Kanbo ez ziren fizikoki lotuak, dira bakarrik azken etxea eta beste azken eta lehen etxea lotuak. 200 metro balin badira, lotuak dira. Ola da legea, pixkat bitxia da, baina ola da. Besteak ez ziren hor, ez dute fitxik egin, eta gaur egun
egin behar dute, alor moratorio bat ukan dute hiru urteentzat, eta hori, bon, hori da, da bon, bada, kanbon, bada diputatu bat, eta berdin hori erresago da beretzat, baina ikusten da, behaz parren ere, biziki gaizki dira gai hortan. Guk hortan gira, eta be, gaur egun proiektu osoak gure PLU-an adibidez, bon, arazoa zen lehengo PLU-an eman dute unetik ogoi oita bost bakarrik proiektu handietan. Eta eman dute eunetik oita bost. Hori errekuperatzeko matematikoki ezen posible. Guk, bali bada proiektu bat amar apartamentoekin, eunetik ogoita ama bost egin behar dute sozialean. Amar bost apartamentoa berrogoi, eunetik berrogoi. Eta amar sei apartamentu eta gehiago, eunetik berroita amar. Errekuperatzeko. Astapenean, promotorak hasi dira, baina ez da posible, sozialetik ez da posible, kiliberatzeko proiektuak eta hori, baina jadanik ari dira. Eta badira, oai beste herri batzuk segitzen dute eta ari dira arau hori montatzen. Kusten dituzue, goaldeko jendeak etortzen lan egitera ipagaldean eta ustaritzen instalatzen? Ez, hemen ez. Bakarrik batzuk, hola, familia, bon, lotura badute edo familiak, hori ustaitzen, bon, eran behar da, berdin bastanen ez dakite, baina ustaitze zen Nafarroko portu bat. Hori erdi arloan, eta hemen badugu gune bat, da Baztango portua. Deitzen dugu Baztango portua, Kastelu ondoan. Eta zen Baztango portua. Denak gauzak garia, materiala, haragia, dena, hemen nik etortzen. Urda zubitik pasatzen zen, urda zubi, zuraide, eta hemen nik eltzen zen. Eta hemen bat zen aberatasun bat, hor bat ziren badira karrika batzuk ikusten da, zen erri bat, zen ez ziren etxaldeak, ziren etxe komerzianteko etxeak, eta bestenaz, hor, Nafarroako portua, lehen portua hor zen. Lehen portua geografikoki, gero, eta gero materiala duaten zen hemendik, Baionarat, eta hala. Bestenaz, Nafarroa guretzat biziki importantea zen, hori segitu du, batzutan etorri dira ere, eta dena ustaitze Nafartarrek dena erre dute eta zerriak eraman. Hori dokumentuak bat ditugu, bestenaz bada kezka tipi bat. Ezen hori? Mila bosteun eta zerbait. Bon, oino horretzen gira. Eta, bon, baina hori gero gure aberastasuna egin dugu Nafartarrekin. Eta gero Nafartarrak sartu dira ere, gerla kardistaren denboran. Bestenaz, familiak badira hemen, eta Nafartarrak dira, eta errefusiatuak, batzuk errefusiatuak, eta bazen, hemen bazen etxe bat, eta dokumentuak baziren, karlisten dokumentuak baziren, eta bazen etxe hortan, bazen karlisten arduradun batzuk, eta gero hortan ere anitz errefusiatu ekonomikoak, eta etorri dira hemen. Eta gaur egun familia batzuk pentsatzen dute emengoak dira, bon, emengoak bai, nahien antzi dute Nafarretik heldu dira. Hor loturak bat ditugu, eta gero animaleko moztura bada da Frantziako iraultzan. Frantziako iraultzan Lapurdi galtzen du bere autonomia, eta Lapurdiko erri nausia zen Ustaitze. Eta bazen sistema bat, hori lehen Baionan ziren, podereak Baionan ziren,
Richard Coeur de Lion sartzen da Baionan, hartzen du Baionan, eta lapurtarrak joaten dira, heldu dira, eta haien erri nausia egiten dute hemen Usteitzen Gazteluan. Hori mila egun eta irurugoian. Eta hor, inglesak ikusten dute eta akomatzen dira lapurtarrekin edo lapurtarrak inglesekin, uzten dute lapurtarrak bakian, hor fite egiten dute, simple erateko, behan uzten dute bakian lapurtarrak, eta lapurtarrak badute haien legeak, haien podereak, haien armada, mila jende eta demora hartan anitzen, eta mila ez ziren soldadoak, ziren erriko jendeak, behan mobilizatzeko segidan, mobilizatzeko posibilizan, eta hori inglesak ikusi dute haien interesak, pixkat, zaintzeko muga hori eta espainoren kontra, eta hori. Eta frantses iraultza heldu da, dena mozten du, lapurtarrak joaten dira garratan aiarekin diputatuak ziren eta joaten dira Pariserat eta erraiteko, galetzeko autonomia hori sartzeko estatu frantsesean. Hori ezetz, eta hor Nafarroekin, loturak ekonomikoak mozten dira bat-batean. Hor, eta Usteiztarrek hor bada berakada animaleko bat, ekonomikoki, populazioan eta dena. Eta urteak pasatzen dira, hor ere fite egiten dut, baina mila sortzieun eta ogoian hasten dira ateratzen jendeak eta joaten dira Ameriketarat, Ego Ameriketarat. Eta gero, mende bukaeran, mila sortzieun eta irurugoian eta hasten da irurugoian, horiek, jende horiek, Usteiztarrak, baina iparaldeko jende horiek ere, da hori gertatzen da Lapurdin, baina ere iparaldean, frantses iraultza animaleko desmarxiak egin ditu, eta anitz joaten dira Ameriketarat, eta mende bukatzen da, eta itzultzen dira, sos pixkat edo anitzekit itzultzen dira. Jende horiek ez dutena isartu Baionan, Baiona zen erri langile, merkatua, dena, eta nahi dute sosekin, eraikitzen dute animaleko jaurregiak eta hori, eta pixkat estilo berezi batekin, hor ikusten dugu, altia, lota, eta hola, eta itzultzen dira, eta holako etxeak egiten dute, hori pixkat irri kanpo aldeat. Hori, hor, Usteitzeko populazioa berriz igotzen da, aberastasuna berriz komerzioekin eta olako jendeekin, ekartzen dute haien txosa eta hori, eta pixkanaka Usteitze bilakatzen da, pixkat erri periferiko erri bat, eta bere etxaldeak eta hori desagertzen dira pixkanaka. Gaur egun Nafarroarekin orduan loturak zertzen dira? Gaur egun Nafarroarekin urtero San Ferminak badira, pentsatzen dute zabakarik Usteitzen zat, baina segitzen dira. Baina guti, hori egia, guti. Anitz antzi dute, nondik heldu dira, loturiek desagertu dira, eta gero, azken mendea, ogoi mendearen historia ere, muga markatzen du ere. Beste naz, batzuk ibili dira muga gainean, eta hori probleme gabe. Gaueko lanak segitu dute, hori probleme gabe. Baina batzuk kusiak badute, badakite, eta hori, baina loturak biziki guti dira, bai, hori ba. Ez nuketen nahi, erriko etxarekin loturak berri sortu Nafarroako baztaneko justuki
erri horiekin? Alor, bastan biziki hurbil da, guretzat, hurbil, bon, hizkuntza, ohiturak ere, bon, guretzat, bastan ez dira bestaldekoak, hemengoak dira. Muga bat eman behar da, ez dakit nola hartzen dute hori, ben, guretzat hemendik ikusia da belate muga. Da muga geografikoa, hor da, guretzat baztan da iparaldea, hori, berdin ez dute, ez dira ados nirekin, egia ohiturak eta ikusten da biziki hurbil gira. Guk harremanak baditugu, baina ez Nafarroekin, hortan, guk erriko etxe bezala, Tolosaekin harremanak baditugu, eta hor Tolosaekin, aurten ogoita mar urte ospatzen ditugu, egin dugu besta bat Tolosan duela bi aste, eta hori sida pixkat, Tolosa zen lehengo Gipuzkoako erri nausia, ustaitze lehengo Lapodiko erri nausia, eta sidira gehi demora hortan ez zen errez muga pasatzeko, hori nahiko komplikatua zen, eta jende batzuk loturak eta ezagutzen zituzten Tolosako jende batzuk, eta harreman lehen horiek ziren erdi kukutuak edo klandestinoak, eta pixkanaka, historia hor da, eta gero azken mandatuan ahantzi dute zerbait egitea, eta guk sartu gira erriko etxean, eta segidan berriz piztu dugu harreman hori. Azken nuke azken izbat, igortzeko, igualdeko jendeari, Tolosa aparte, gomitatzeko, uste ditzera etortzea? Guk guretzat naturala da, gauzak erraten ginuen, erraten nuen hori guretzat biziki hurbil dira eta biziki ikusten da, gure egia haiek hemen heldu dira eta gauzak biziki desberdinak dira. Hori, hori bestaldekoak iparalderat heldu dira, biziki desberdina. Eta guk iparaldetik heldu gira, loturak segidan, egoaldean loturak baditugu eta sekatzen ditugu loturak. Hori pixkat, bestenaz bai, etorri behar dira eta promenik gabe, hemen ikusten dira. Badira loturak hori ikusteko pilota mailan, luzean eta errebotean, badira eta ez da hori nun jostatzen dira, nun ari dira errebotean eta edo luzean, baztanen. Eta guk ustaitze nahiko onak gira, oino, irabazi dugu finala bat gazteak irabazi dute joan den igandean. Eta joaten dira ere iruritarat, zubietat, eta erri horretan segitzen dute. Hor, harremanak bat dira eta ohiturak bat dira arat joatea. Gero, bai, hemen etorri behar da, eta jadanik Euskal Herriko historioa segitzeko eta ikasteko. Hortan utziko dugu, azken horietan utziko dugu elkrizketa. Mirkez zuri, Mikel Goienetz. Mirkez zuri eta gombitatuak ziste berriz entzortzeko eta hala. Kaixo, Xabier, kontatu pixkat nortzaren zu. A ber, ni Donianen Lohitzunen edo Ziburun Lapurdin sortua. Aita Angua eta ama Gipuzkoarra, Tolosarra. Baina bere ama Iruñakoa eta Arraiozekin, Baztango Arraiozekin lotura asko, ez? Etxe bat hor eta betitik. Eta nik beraz betitik txikitik Baztanera etortzen naiz Arraiozera lemizi eta Oainan izkunera. Oain dela, ez dakit hirurogei urte, ez? Orduan bihotza, nahiz eta paperak ez izan baztandarrak, bihotza baztandarra dukat, ez? Hoixe. Eta gero, baztanen batez ere nire lanbidea izan da margolaritza.
eta margolaritzan, ba, ni Jose Maria Pesetxeekin erratzun hasi nintzen orain dela 45 urte, eta orain arriskunen daukan nire tailerra, nire erakusketa, eta nire bizia, ba, horri buruz da, margolaritza, baina nire idazkera idazten dutelako, eta ja, ba, orain atera dut nire 11. liburua, eta eleberri bat da, ontakoan, bestetan izaten dira olerkiak, hirugarren eleberria da, eta hauxe, ba, Gernikako mardaketai buruzko fikzio bat da, ez? Orduan, margolaritza, musika ere bai, musika, gitarra jolea naiz, eta beti, bueno, badugu taldetxo bat, eta hoxe, ba, horren inguruan, artearen inguruan, nire bizia nire berildoa segitzen du, ez? Eta nola esan, lehen orain jubilatu nago, baina irakaslea izan naiz ere, eta ba, ze gehiago esan, ez dakit. Eta kirolarekin eta rugbyarekin ere baduzu harremana? Bai, orain dela, ba, 80an, hemen bastanen inorrek etzekien zen zen rugbya, ez? Eta orduan, burutatu zitzaitan, ba, ekipo bat, talde bat montatzea, eta beriala, ba, lagunekin edo ez dakit, ba, 25 pertsona da elkartu ziren, eta sortu ginen ekipoa, taldea, eta ederrena da ikustea orain, ba, ez dakit, ba, 40 eta ez dakit zenbat urte pasa ondotik, ba, beti bizirik dagoela talde hori, neska talde bat badela, aurrak badirela, eta bastanen, ba, rugbya bizirik dagoela, ez? Eta nola sortu zenuen? Bazenuen baliabideren bat edo laguntzaren bat? Bueno, a ber, ni txikitan ja Donibane Lohizunen jo haitu nintzen bizkat rugbyan, gaztetan. Eta takin nola lanian hasi nintzen irakasle bezala orduan, eta inginuen olako rugby partida bat irakasle eta ikasleen artean odalako zerbait, ez? Eta batek esan zidan, ah, bastan ez dakit zer, ez da rubirik, nola ez dela rubirik, ez da oindikan, baina izango da, eta apostu bat bezala izan zen, ez? Eta orduan, Donibane Lohizuneko jende batzoi, ba, eskatu nien laguntza, horiek ematen zizkiduten baloiak, material guzia, hango taldeak, eta hemen, ja, hasi ginen entrenatzen, lemisi italianoetan, hor, eskolan, gero Oronozen, eta azkenian lekaro zen, eta ara, nola sortu zen gauza. Eta animatu zen jende asko, sortu zen nuenean taldea? Ba, bai, 20 bat edola. Egia da, igande goizetan izaten zela. Lehenbizi ez ginuen zelairik hemen. Eta gaten giren, Hernanira igandero partida bat egitera. Orduan, horrek ez du laguntzen, ez du laguntzen, zelairik ez izatea, gero goxua zegoen, baina 20 personen artean, igandetan berriz Hernanira gatik, eta berriz Hernanira batzutan, amabostetik, igual amairu bakarrik ginen, eta baina gero goxua zen. Bat bi falta zirenean, beste taldetik usten zizkiguten bi jokolari, ez? Eta hola, eta gero, etzen politika, nola esan, etzen, oain bezala, lehen, etzen bat ere arazorik, nola erran, Nafarroa, Euskadiko Federazioen izatea. Eta hola zen, ez? Eta ziren taldeak nafarrartarrak, bizkaitarrak, gipuzkoarrak, du Gernikan egon gara jokestatzen, Bilbon, Donostin, Hernanin, Iruñan, Logroñon, pentsa, eta hor duen, bueno, denk bat egiten ginuen, kirolorrek ez zuen indar askorik orduan, eta hor duen, denen artean, elbidia zen, elburua zen, laguntzia, talde berri laguntzia, eta hor laguntza asko, batez ere, gizaki laguntza izan ginoen, ez? Bai. Eta uste duzu gaur egun, bastandarren artean rugbyak baduela indarra? Eta badagoela afizioa existitzen dela? Ba, nik uste dut afizioa ez da futbola bezala, eh? Eta ez da ere esku baloia bezala. Neskek, neskak eman dezagun, baute talde hon bat hor esku baloian. Baina,
badago, eta nik uste dut arizkunen badirela, badirela batzuk hor, jostetzen nahi direna. Batez ere jokolari hoien seme alabak, eta, bueno, ez dakitzen bat jende dagoen orain, ez dut sobera segitzen orain, baina, baina bai, bai, beste kirol bat bezala da. Eta zu izan zinen jokalari eta entrenatzaile, eta klubaren sortzaile ere bai. Ber bai. Bai. Zure bete beharrak ziren denetariko. Orduan, ba, esten besterik, esterik Rubia sortzia zen, hola izan zen, sortu zen, bale. Talde bat montatu zen, ba, norbait, inorrek etxekien nola jokatzen zen, zer reglak ziren, zer arauak ziren. Orduan, bueno, ni erakatsi nien, eta bi izpiru urtez, ma, entrenatzaile izan zen. Eta gero, 80-an, 80-an berriz hartu nuenian, ere bai. Eta jokatzen ere bai, eta, bueno, baina gola zen. Guztia, voluntario moduan, edo jasotzen zenuen diru laguntzaren bat? Ah, ez, ginuen ezer jasotzen, ez federaziotik, ez udaletik, ez ginuen zelairik, pentsa. Beraz, ezer, eta geonek erosten genituen kamisetak, eta historio, eta, ara, gola zen. Eta, bestalde, ezagutzen duzu iparraldeko rugbyaren egoera? Bai. Bai, ni, bueno, nik segitzen dut batez ere Donian Eloitzuneko taldea. Eta dagola hirugarren dibizio batean, hala top deitzen dutena, top 14, horiek direla profesionalak denak. Eta diru asko irabazi dutenak eta maila handikoak, gero bada Pro B2, bigarren dibizioa, profesionalak ere. Eta lehenbiziko taldea, lehenbiziko dibizioa, profesionala estena, Doni Manel Lotxune hor dago. Gero, Baiona aurten lehenbiziko dibizioa hilo dena, finala irabazi zuen noen dela hiru aste dela, eta Biarritze bigarren dibizioan dagoena. Baiona lehenbizikoan, bigarrenean Biarritze, eta hirugarrenean Doni Manel Lotxune eta Maule. Eta Garazi ere hortze egon, Nafarroa, izeneko taldea, baina aurten jaitsi da. Orduan, segitzen dut bai hango Rubi. Eta konparaketa bat egiteko mugatik alde hortan edo alde hontan, rugbyaren egoera uste duzu baudela desberdintasunak edo? Bai, asko. Bai, asko. Hemengo, esan genezake, hemengo dibizio oberenak, lehenbiziko dibizioa, honor edo ez dakit nola, gutxi gora bera dela hango hirugarren dibizioa bezala. Beraz, hango maila dela. Mailan, ez du ezer ikustekoik. Hoi Rubia ikasten alda haunditan, esan nahi gaztetan, bai. Baina txikitatik zurkatu behar da jokalari hon bat izateko, ez? Eta orduan, han, hemen pilota bezala, hemen futbola bezala, hola da. Han Rubia da, ez? Eta txapelketetan, kompetitzen dute alde ontakoek beste aldekoekin, edo dira desberdinak? Ba, dira desberdinak, baina gu sortu ginen nuen, orduan, horretzen naiz nola, sortu ginen martxo bat, martxoa, pirila edo, hor, udaberri batez, 80-an. 80-an edo 88-an, erako goratzen nongi, berdin da. Eta, orduan, hemen liga hasi zen, ja, eta lehenbiziko partidoak ingenituen nire ikasle batzuk Rubia eraitzen ziren Doni Manel Lotxuneko taldean. Eta hor duan montatu zuten olako talde bat gure kontra haitzeko, ez? Eta hor duan haitzen ginen oien kontra, haitzen ginen Donostiko taldearen veteranoen kontra, eta hola pixka bat ikasteko, ez? Irailan edo urrian liga berri hortan sartzeko, ez? Eta gaur egun alakoak ja ez dira egiten? Gaur egun, amistosoak eta olako gauzak. Gaur egun talde oberenak, Baionak, Biarritzek ere bai, Baionak, badituzte hemen jokalariak. Jokalari oberenak, Ordiziakoak, Bilbokoak, Donostikoak batzuk, Irungoak, bueno, oberenak, eta diru irabazteko, lanbizia baita, eta diru asko irabazten dute gainera, jokatzen dira area jokatzera. Hemen, bai, baina
hemen ez da berdin. Da, bigarren bailako kirol bat, ez? Bizka bat, ola tratatua, baita. Ta, etorkizunari begira, uste duzu sendotu beharko zirela gehiago harremanak mugatik bestaldekoekin? Dudarik gabe, nik uste dut. Hango helburua izango litzateke, baina politikak hori gaurko egunean ez du baimentzen, Euskal Herriko talde bat egitea. Euskal Herriko iparraldeko talde bat egitea, ez? Bat, haundia. Eta horren iturria izango litzateke, hemengo jokolariak ere. Olako harremanetan sartzeko posibilitatea badago. Gero, ITA Liga bat internazionala, karo, han liga hori frantsesa baita, edo frantses federazioen eskutan dago, eta hemen berdin, ez? Eta orduan zaila da, orduan amistosoak eta orduan, edo olako torneoak, txapelketak egin, txapelketa berezi batzuk, Euskal Herri mailakoak, bai han, bai hemen, bueno, edo denen artekoa, eta hoi polita liteke, baina hango errubi bizia hain betia dago, zaila dela, ez, egutegien arabera eta zaila da. Bueno, polita liteke. Zarei, akitzeko, baldin baduzu aukera, ez dakit galdera edo proposamenen bat bidaltzeko mugatik bestaldeko rugby jokalariei edo taldei, ze esango zenien? Ba, nik esango nieke, iparraldekoa izaten duzu, ez? Esango nieke, lemizi, bakotxak badago bere taldea, baina euskal iparraldeko talde bat egin beharko litzatekeela goi mailan egoteko. Eta gero, harreman gehiago izan beharko litzatekeela hemengo jokolariekin, hemengo taldeekin, ez bakarrik hemengo jokolari hoberenak atemateko, ezik eta zer gaitik ez, lehen aipatu duguna, txapelketa, Euskal Herriko txapelketa berezi bat egiteko, igual liga bukatzen denean, ekainan, edo hasten denean, hilabete batez, hola, holako zerbait zen ikusi dut, ez bakarrik ikusi Baiona Biarritze eta hoien interesa, baizik eta Rubiakin egitea holako Euskal Herri guziko kirol nazional bat. Bale, hori da dena. Jakina errango diegu zuen proposamena, eta berzer dioten. Ederki bada. Mila esker. Bale. Beti uste etzen gira, zurekin alduntan Piero Ruge egunan. Egunan. Zurekin aipatuko dugu errugbia, errugbilaria baitzira. Bai. Joan den galdera, zenbat demora, haizira errugbian? Sintzen duela goi urte ustalitzen, eta duela urte bat utzi nuen. Beti ustalitzen haitu zira? Bai, lehen Lilen sortu niz, beraz Lilen hasi nintzen errugbia, eta gero eskola errugbia joan girelarik ustalitzen segitu dut. Zortzetan sisila hemen? Zer? Zortzetan sisila? Hama lau urte erekin. Ai, Janik, neko berant azkenean. Bai. Eta zenbat horzen, Janik, neko bat alde bat egiteko, bi ere, berra? Bai, eldu entzat? Ez, aurrentzat zure dinean hama lau urtetan. Hama lau urtetan, bazen ekipa bat. Bai. Eta gero bazen KD, Junior, eta gero eldu entzat. Bi ekipa baziren. Eta beti horrein bi badira ino? Bai. Zabatzeko bideran ogeita mahar bat Bukari, bai, hori da. Eta izizte Usu? Bai, genintuen bi entremantua hastero eta partida bat ikandean. Eta hori, zer napasten da partida batena zen bailan zerete? Zen bailan honor eta bigarren zerri artean. Badira taldea hainitz inguruan? Bai, kaxik erri guztietan, Azparnen, Larrexoloan, Kambon. Eta zuen bailan gehienik horien kontra izizte, du biago Frantziako beste taldeekin? Lehen Kambolekin eta Azparnen ere
aurka jokatu dugu, eta horrein haiek federal iruan dira. Hori maila goreko? Hori da. Ah, eta beraz, horrein promozioner gilera eta hemen go taldearekin bada arrangoize. Arrangoize, dobi darte. Eta izizte batzutan, zakit, bestaldeko, igualdeko taldean aurka? Bai, guti. Oadola amar urte, uste dut, bazen xalako izarra taldea antolatu du Euskalerriko txapelketa. Eta han, ebe, zazpi provinziatik ekipak baziren. Ba, bestela ez da egiten, ez da zerbait ofizialik? Ez. Eta aldi horro, zuek duzue dena antolatu behar, zuek zuen eskuda dena iteko. Hori da. Eta norren aurka aritu zinzten? Han, bazen Hernani, uste dut, gero Elizondo, uste dut. Elizondo, bai. Bai. Eta Getxo, eta bestak zidut. Eta zen baila zuten, nahiko honak ziren edo... Bai, dura hamar urte ezakit, baina horrein maila honak baituzte. Zituzte, badira jokalariak ustezitzik joten dira kara edo alderantziz ipar aldera? Bai, bi ustalitzetik lizan dorat joan dira. Nor dira? Aiende musika. Bai. Eta besta iban musika. Iganaiak? Ez. Ez da ere? Ez. Ibuska joan dira, eta aldelantziz ez dira zaintzik usi. Ez. Ustalitzen ez. Hadas. Lotze gero talde gisa, do ustalista gisa, baituzo loturak gero galdeko taldekin erriekin, Elizondoa dibidez. Bai, eta ustalitzen baituko arremanak ere Tolosaren. Tolosanekin, baina ez da egu bi talerik. Baina futbolarekin lotuak baituzte. Ba, futbol talde bat ere usteitza. Aremanak baituzte. Eta gero urtik kanpo, juntzizte zekin behar besta itela. Bai, bat zuten bai. Usu bai. Zaten zute gehien Lafarroan. Lafarroan, bera ere zagutzen dut. Gero Idunia. Eta, ala. Bazenuke hitz bat, edo mesu bat pasarazteko Nafarroako pertsonai, Elizondoko pertsoneri bereziki? Be, uste dut interesgarria da, izanen da, ustalitzeko rugby taldea eta Elizondoko rugby taldea, lotuak lotzea edo, bai. Eta, bai, aurre eskolarekin edo helduarekin. Eta, egun bat ezin temari bada, ustalitze eta Elizondo bat bestaren aurka. Norren alde ustalitze izango zira, sortki. Bai, bai. Baina ustez, eta hori partzialki, nork ideo ziko luke, zen bat? Ez dakit bate. Espero dut ustalitze irabazi dobra, baina... Ez dakit. Hala, dutziko dugu gure kresetan, Mishkar Zuri, Piro Ruge. Mishkar Zuri. Eta lasarte. Ados. Adio. Kaixo, Inigo. Konta iguztu pixka bat nortzaren. Ba, ni Inigo iturralde naiz, eta bastango udaleko zinegotzia naiz, eta kirol arloko arduraduna pixka bat. Kirol teknikaren batera, pixketan ematen duguna, bastango kirol instalazioak eta promazio parte batera, bai, klubekin batera. Eta beraz, zer egiten duzu, zeintzuk dira zuen bete beharrak? Bai, nagusiki gure bete beharra izaten da, gehien bat, kirol instalazioak, nola, bastanen amortze erritugun eta auzo dexente, horiek denak zarberritu edo mantenua egin, eta hortan ez, eta gero kirol programazioa iten dugu omliz ditxaurdi enpresa publikoa bitartez. Eta gero bastanen kriston indarra eta lan egiten dute klubek, ez? Kirol klub daude, oite iru, zentsatuak, Nafarroko erregistroan, eta horiekin elkarlanean egiten gara,
eta egiarteko ba oso oso ongi egiten da hemen badago azken urteotan gorakada nabarmena ba kirolean gaztekin mintzat asko bai. Ta bada jakingo zenuke esaten gutxi gora bera zenbat biztanle aprobetxatzen diren zuen zerbitzuetaz. Bueno, adibidez, Gitxardi enpresa publikoan daude igerilekuak, gimnasioak, didades berdinak egiten dire hango ekeletan eta han bera sozio zuzenak edo daude ba 1000 inguru eta gero ere badiez daudenak zina bazkideak eta baita ere egiten dituzte didades berdinak. Orduan han 1000tik goiti, baina gero ere badago klubekin eta ere ba parte hartzen dutenak, adibidez, rugbyan, pilotan, xarutakin, axoan, tola, 2000tik goiti seguro. Ta ze harrera uste duzu badutela zerbitzu hauek haien artean? Ba, uste dut ona, zeren lehen aipatu duten bezala, gero eta nabarmena da, gero eta gehiago kirola ba egiten dela, ez? Eta bai, Gitxaurri enpresa publikotik ikusten dugu parte hartzea gero eta handiago dela eta klubek ere, pues, kriston arrakasta dute, behintzat kirol batzuk nagusiki asko. Bai. Bera, zuek gestionatzen dituzue zerbitzuak udalaren barne edo nola antolatzen zarete? Bai, guk egiten duguna da azkenean udaletik zerbitzu kiro zerbitzuan gestionatzen dugu Giltzaurri enpresa publikoak bitartez. Baina bueno, beti elkarlanean, Bai, kiroteknikaria eta Giltzaurri ukiko gerentearekin elkarlanean. Eta gero ja erraten dizuten hemen kluek egiten dute izugarrizko lana eta horren beraiekin elkarlanean diru laguntzak ere bizket berai ematen diegu beren antolakuntzarako eta aurrera emateko beren programak ere, bai. Eta jakingo zenuke esaten zenbateko aurrekontua duzuen urtero eta nola erabakitzen duzuen zertara zuzendu? Bai, guk adibidez urtero kluei gutxi gorabehera 50.000 euro inguru banatzen diegu ba beraiek kuloak ba aurrera daiteko, ez? Mm-hmm. Azkenean bai auzolana asko dago, musu truke egiten da lan asko, baina gastuak ere daude, ez? Eta hori pixkat nolabait ere ordaintzeko eta laguntzeko, ba 50.000 euro inguru, ez? Gero udaletik ere bertze gutxi gorera 35.000 euro ematen digu Giltzaurri enpresa publikoari, zeren defizitarioa da azkenean instalazio hori, ez? Eta orden gusten dugu beharrezkoa dela baztanen ba holako instalazioak eta mantendu behar dela ongi, orduan urtero ematen digu. Eta gero beste 30.000 euro inguru ere sartzen ditugu ba hori instalazio mantenurako gehien bat, ez? Mantenua, garbiketa, atezaina polikiroldegian, dire gastuak azkenean gure kirol zerbitzuari ba sartzen zaizkionak, ez? Eta gero urtero saiatzen gara ba inbertsioak ere egiten, ez? Adibidez berriki egin ditugu arrezko frontoia pintatu, oronzkoare margotu eta pixkat konpondu, frontoieteko teilatuak, badaude amabosterri, hori, oite iru frontoi, eta azkenean polikiroldegia, piztina, kanpo Gitxaurri futbol zelaia, orduan beti zerbait egiteko badago. Hori, adibidez, orai Giltzaurri futbol zelaian ere nahi dugu ba, belarra artifiziala aldatu, eta horre bertze 220.000 euro baditugu aurrekontuetan horretarako. Eta ezagutzen duzu mugaz bestaldeko herriak nola antolatzen diren kirol zerbitzuak eskaintzeko? Udaletik zuzenean ez dugu harreman berezirik, mugaz gaineko beste herriekin tola, baina bai gure klubek, rugitaldekoek, laxoakoak, txaruta pirolkartekoak, bai egiten dituzte beraiekin batera txapelketen bat bertze, o bai, o aste guruen batean antolatzen dute pues, tornoen bat edo txapelketen bat, orduan, hoi, eta horietan epizkete goten gara gu ere, eta horre egiten da harreman zerbait, baina harreman zuzena instituzio bezala ez dugu. Eta gustatuko litzaizueke izatea? Ba, bai, posibilitatea izaten altzen, ba, beti ongi dago ikastea, bertzeek nola egiten duten, eta guretako erabilgarria izan baitek, eta zerbait ikasten alba dugu, ba, gustora, bai, bai. Eta konkretuki Uztaritz herriarekin baduzue harremanen bat? Ba, ez, konkretuki be Uztaritzekin ez dugu, baina, bueno, posibilitatea bada, eta zergatik ez, egiten alda, bai. Eta bukatzeko, aukera izan ez gero, zer esango zenieke Uztaritzeko bueno, kirol zerbitzuen arduradunei edo?
Zerrenen nik... Edo proposatu, galdetu... Ba, nik egin bat, galdetuko nik beraiek biztanlez baztanen antzeko bai dira eta pixkat nola antolatzen duten beraiek behen zerbitzua, ez? Ea, duten gure egitura berdintzua kulubekin eta lan egin ez asko, edo beraiek zuzenean udaletik antolatzen duten dena, ez? Pixkat nola den hori. Zeku ikusten dugu udaletik zuzenean antolatzea dena ez dela egokiena. Azkenean behar dute klubekin eta horrek funtzionatzen du azkenean, ez? Eta berra, ikusi beharko zen, nola egiten duten. Baina, bueno, ongi egonen zeango esperientzia ezagutzea, bai. Bale, ba. Ea, haiek alduten azaldu, nola funtzionatzen duten? Nola ikasten dugu guztiok. Hoi da, pues, ba, bai, gupres, bai zuei, nahi zuen arte. Ni esker. Joanko egunon, hor gira ustaitzeko girelekoan, eta zu klaiten duzu gireleko hortan. Jaten duguzu, zer egiten duzun, Xuxen? Beraz, egiten dut sartzeak. Bai. Bainoa zaindu, kurtsoak, eskolak egizibitu, ikastolak ere bai, garbiketa pixikat, ara pixikat denetarik. Urte osoan zer egiten da, du udan lakik? Bai, urte osoan... Idekia da, beraz, ara urte osoan ari gira bai. Ados. Aipatzen zituen ikasleak eta ikastolako aurrak, zer dira gehien egiten dituzuen zerbitzuak urtean zehar? Urtean zehar egizibitzen dugu gehieta mazazpia eskola edo ikastola, ere, beraz, bai. Ara goizan eta txaldean ditugu urutaran ustez bost ordu kasik egin dako, gero badugu publikoa ere, goizean eguerditan eta jatxetan, beraz, ara, pixka bat egun batean denetarik iten dugu zeintzen, eskolak egizibitzen eta gero ere kurtso, partikularak ez, baina taldeko kurtsoak aurrentzat edo helduentzat ere egirika ikasteko, eta jatxean ere badugu ur, akuajim edo ur gimnasia, beraz, ara, pixka bat denetarik egiten da egun batean. Hori ez du aipatu ino, baina ez da egileku pribatu bat egileko etxeak du kudeatzen? Beraz, ez agi egileko etxeak, da eskual egileko erigune elkargoak du orain, ara, duela irurte, irukajen urte dugu horiekin, baina nara publikoa da eta deneri idekia. Zemateko, zer da presioa sartzeko publikoaren zat? Beraz, haugen dako da euro bat taburita amak, eta alduen dako 2 euro eta irurukai. Ara, eta gero bat dira amak sartzeko kartak, haugen dako ama 2 eurotan eta alduen zatu gehieta 2 eurotan. Eta eskolekin, nolapasenaz, pagatzen dute ere goza bat edo? Bai, eskolek pagatzen dute haugenaka sartze bat, uste dela euro bat eta berroita amak ere haugenaka. Haugenaka eta albi aldi oro? Bai, aldi oro. Ados, ez emateko... Zenbat aliz aldu dira eskolak? Da, iru hilaka, beraz, amak saio inguru. Ara, amak edo amabi saio. Hors. Giriluku horretan, zenbat demora izira, lanean? Hor, duela lau urte, lau urte. Hor, diak emberda ere zu geri... Geritzailea? Gerilaria zaela? Bai, bar nintzen, galitzu dut orain txapelketa binen. Ea bakizun ere Nafarroan edo egualdean badiren zemaila duten zuten zu jendeak gerilariak ere bestaldean? Nik geriten nuelarik, beraz albahituekin geriten nuen, baziren iru ezagutzen nituenak, ikusten nituenak txapelketetan. Nuk ziren bakizun? Aina Rubio galitua du orain. Gero bazen Ander, eta irugarren antzitzen, egia egiteko. Ara, iruak aldiz Gipuzkoakoak. Gero Nafarroan ez dut, ara, ez dut ezagunik, hola, batzeko. Eldu dira, horxu, txokin Nafarroa eta Gipuzkoako jendeak ustaitzera, baute interesa bat ustaitzeko igilekura tortzeko? Neri gertatu zaidana hemen lanean hasi nahizelarik eta ukeitea behara justu bazen edo dantxaria edo hor Elizondo edo zerkako jendea igerika ikastera etorri direnak hor batzu ere badakit duela zein bat urte ere ikastola edo eskola batzu alduzirela ere medola hori jutama urte gibilerat
Horaino baditugu, bai, son batzu behinan ez zin beste. Ez retik luziren uste hitzera nahiko jun baita? Ez da, nire galegin behar, ez dakita ez bate. Eta bai, uste hitzen giriko bada, beste urbileko horrietan, badira ere girilekoak? Bai, bada geroak udantzeak, bai. Bada kanbon, zuraiden, gero urtean zeak bada angerumiak hitze eta bai ona. Eta gero bada azpajne ere, bo ara badira zonbait zuari ere, baina... Urtean zeak ere azpajneak... Ez, azpajne ez, ustu dira asa hilabetaz, boste duxe hilabete. Zon zarete langile hor girilikoan? Beraz, gira baduko arduradun bat, Christine Francesena, gero gira asai zaindari edo ara girileku baztegean lanan ari direnak, eta gero baduko teknikalari bat, ara uraren dako eta dena berak du kajabiketa undiena egiten eta ura zaintzen ere. Zimatzi giriluko dira? Hor? Bagnean bai? Bada bat bakarrik bat, baino bat, bai, handi bat, oita bos metroko bat. Adas, zauri da olimpiako... Ez, olimpikoa da behoita mach metro. Adas. Ara hemen bakarrik pauen bada ez da... Adas, bestik ez da... Adas. Hortzantziko dugu gure kresketa, zitzu ganko, jesker zuri, eta leste arte girilekoan. Bai, plazerekin. Kaixo, Sonia. Egunon, eguerdion. Kontatu nortzaren. Pues ni Sonia López naiz, bizi naiz hemen, Elizondon, eta lan egiten ari naiz liburutegian, puf, 40 urte eta gehiago, ja. Ta, nolakoa da, zure lana hemen? Neretako arraspolite, dudari gabe, hori bai, nire gustatzen zait pilo bat, baino ja, pizkenekatuanago orain, ja, baino, bueno, bai. Ongi. Jende asko etortzen da? Normalean bai, orain justo orain azkerketa eta gero ja pues bukatzen dira eta bueno, ez bada haunit jendea, baina orain arte bai neguan haunit, orain ja udan etortzen dira ja pues abuztuan guti gora bera, Elizondoko besta eta gero. Eta haunit jendea kanpotarrak ere bai, ikusteko eta gero gauza galdetzean, bai, haunit jendea. Eta hau nork kudeatzen du, Elizondoko udaletxeak edo Baztango? Ez, bueno, Elizondo ez dut udaletxea da, Baztango udaletxea, baino librutegia hau... da, Nafarroren gobernuaren da. Orduan, ni langilea naiz, baino Nafarroko gobernua. Baina, bada, konzertu bat, edo, bueno, harremanakonak, pues, egiteko gauza gehiago, pues, udaletxea Nafarroko gobernua artean, bai. Eta nola antolatzen zara? Nola da zure egun bat? A ber, niretako importantianea da, ongi egotea jendea etortzen gandik. Etortzen da jendea. Bai, pues a ber, zer nahi duen, edo lanak, edo gauzak, eta liburua, eta baina gero bada ere bai bertze lana. Da, laneko, barruko laneko, pues... ongi egitea non daude liburuak, non patzen dugu, etc. Eta gainera, aktibidadeak ere bai, baina ezke hemen edo haunitz liburutegian bakarri gaude persona bat, orduan, haunitz gauza egiteko ez da, da zaila, ez da posible ez, baina da zaila. Eta adibidez ze jarduera egin duzue hemen? Aktibidadeak, pues... Nire gustatzeko litzaidake ateratzea, baina ez dakit jendea orain arte ezin dut klub de lekturas. Bai erdaraz, bai euskaraz, bai frantsesaz, bai inglesaz, leberria beltza, denetatik. Baina helduendako da zaila, baina beste aldera aurrendako egiten dugu bizita gidatue, nola da liburutegia, zer egiten dugu guk,
gero ere bai pues ipuin kontalariak eta bar. Eta ezagutzen dituzu mugatik bestaldera iparraldean dauden liburutegiak? Bai, orain ez, baino ez dakit zenbat pues bos urte bai badu bagenuen harremanak ez da liburutegia, baino bazuen ba, emakume eta gizon batekin haiek ekarri zuten liburuak eta hartzen duzuen zuten hemendik eramateko ai eta kontrakoa. Orain ez dakit, baina badakigu bada sare bat eta gainera ez dakit noiz joan den hilabetean edo hori egin zuen zerbait antolatzen zuten zerbait ez dakit zer baino bai. Beraz badu zaudete kontaktuan? Ez hain guti, arraz guti, oberena zen izanen zen gehiago bai, bai, bai. Gustatuko litzaizuke? Bai, bai, eta gero ni jubilatuko nahi zenean nire persona, nire ordez, pues a ber, jarretuko du horri, idea hori, bai, importantanea da, ezke, gaude, arraz hurbil orduan. Bai. Eta uste duzu hango liburutegiek funtzionatzen dutela hemen bezala? Edo dira desberdinak, nolabait? Pues, ez dakit, baina ordutegia ziur bai ez da justu kontrakoa. Or, ez dakit nola zeren joan nintzen Frantziara edo bertze lekutara ikusi nuen ordutegia eta dire desberdinia. Bai. Irekitzen dute lehenago? Lehenago. Lehenago goizez, eta izten dut lehenago atxaldez, zei urte, zei arte, edo, bai, ez dakit, bere da, bere modura. Bai, bueno. Eta Uztaritz herria ezagutzen duzu? Herria bai. Eta badakizu liburutegia duten, edo? Uste dut, bai ez, baina ez dakit. Ez duzu ezagutzen. Ez dakit, ez. Eta gustatuko litzaizuke? Bai. Zergatik ez. Eta orain, aukera izan da galdera bat edo mezuren bat bidaltzeko, haiei zer esango zenuke? Pues, posible alda egun batean egotea hitz egitea. Haiek etortzea ona? Biak, zergatik ez. Bale, ba. Baia posible, den. Bai, a ber. Eskerrik asko, ze denbora gatik. Horregatik zure, eskerrik asko zuei. Hortan egunon, Inez Difu, hemen gira ikas zentroan Uztaritzen. Esplikatzen diguzu, behidanik nor zaren, jokestan zira? Bai, Inez Difu, beraz ikaseko zuzendaria. Ikas material gintzako argitaletxea da. Animazioak ere egiten ditugu, irakas lehen zat beti. Eta bestalde, mediateka ere badaukagu hemen berian, Uztaritzen, gure goitzen. Bereziki, irakaslentzat eta ikaslentzat ari gara, lau saretakoentzat, egan nahi baitu, eskola publikoetako irakasle eta ikaslentzat, eskola giristinuetako edo estrauetako irakasle eta ikaslentzat, baita ikastuetakoentzat, eta lau sare diot, zeren eta aekarentzat ere ari baikara. Beraz, ikasen zuzendaritzan lau saretako ordezkariak badaude, beraz, haiekin eta haien zatari gara. Hala, eskaini du, zuek eskola liburuak egiten dituzuela, edo argitarazten dituzuela. Nola pasten da, diru mailan, ez da ahas argitaritxe normal bat, orduan, nahiko zehatza baita, zuen publikoa, edo da gehiago lan bat bian artean, eskola eta zuen artean? Ba, argitaletxe lana ahunta da egin nahi baita, denetan atxemaiten dena, badira autorreak, itzultzaileak, zuzentzaileak, proiektu hartu da dunak, maketistak eta horako. Baina ez da merkaturik. Horria. Iparaldean euskarak ez du biziazten, berez. Beraz, euskarazko ikasmaterial gintza den behar, hemengo
erakunde publikoekin hitz hartu gara. Euskararen erakunde publikoarekin eta eskunde nazionalarekin. Eskunde nazionalak bi postu, bi irakasle postu utziak ditu hemen ikasen. Beraz, elmerkaturik ez baita, liburu gehienak doainik zabaltzen dira eskoletan. Beraz, dena diruz lagundua da. Ordaindu beharra den material mota bakarra, kaier edo koderno modukoa da. Hemen baita, ikasleak bertan idatzi behar duelaik eta beretako atxikitzen duelaik. Ikasturtea bukatu eta. Orduan, berezia da gure modelo ekonomikoa bestan da. Eta hortan, bada parte bat, haur literatura dena. Haur literatura eskoletan doainik zabaltzen da, eta ikastresna bezala kontsiatua baita. Hola, erabiltzen baita. Hemen beste alde, liburu dendetan ere aurki daiteke eta orduan horiek saltzen dira. Eta zenbat liburu egiten du hori urtean, liburu behi? Hogei bat titulu. Hogei bat titulu ere. Hauniz da, hartzen bali madugu lehen ziklotik, haur ezkuntzatik, ama eskola erten baitugu, eta hori helduen irakaskuntzara ino, eta denetak egiten dugu. Beraz, maila guzietako materialik badago, eta hogei bat titulu diot, imprimatuik, baina bestalde badira, xarean ezartzen ditugun baliabideak. Eta horietek badira entzungaiak ere, beraz zerbait argitaratzen dilek euskarri fisikoan, bestalde badira baliabide elektronikoak edo digitalak eta soinuak ere entzungaiek besteak beste. Eta hori zenbat ikasleren zat, guti gora bera? Horotat iparaldean, aekako ikasleak edo helduen irakaskuntzakoak kanpo utziz, eskolakoak, hamairu milakoa bada. Hamairu milakoa. Eta idea da, ikasle bakotsako eta liburu bat berea, edo nola martxan da alde hartatik? Ba, antzuzen, kaier modukoak direnak, bakotsak berea, jarduera fitxategiak dira. Baren bestalde, badira, urte-zurte eskolan egoiten direnak, eta eskoliburuak direnak. Beraz, horiek ikasleak erabiltzen ditu urtean zer, baren gero ikasturtea bukatu eta uzten ditu ikasletxean. Ados. Zenbat zarete hemen ikasen langile? Beraz, zazpi langile gira, eta gero badira puntualki heldu direnak hastean egun bat, bi egun hemen iragaten dituztenak, autore edo baliabide berezi batzuen egiteko. Eta horiek irakasle izaiten aldira, irakasle hori, pedagogia alkuraria ere badugu, saskakoak gaur egun, horiek proiektuka ari dira. Baina talde finkoa berez zazpilan. Eta nola sortu zen ikas, zet betidanik ere hor dela nunbait, baina ne hor zela arraso hartzen? Ba du, xuxen horten, irurugoi urte, sortu zutela, xare publikoko eta xare giristinuko irakasle zumeitzuek. Eta hor duan, bai honan gertatu zen, Euskal Museoan bildu ziren, dura irurugoi urte, zuzen, pedagogia egunak antolatu zituzten, eta nahi baitzuten ikusi nula egin euskararen erakasteko, ez ziren gaiak euskaraz irakasten orduan. Anitz euskaldun gehiago bazen biztan da, dakigun bezala, euskara gai bezala erakasten zen, justu zortzi urte lehenago, 1950-an, egundaino egin den lege bakarra, euskal irakaskuntzaren arautzeko lege bakarra egin baitzen, Dekson legea. Geroztik ez da bestek izan, eta beraz bi xare baizik ez ziren, estapenean. Orduko autetxeak ere egalpean hartu zuten, sustatu zuten, ala nola hemengo hausabezak, Dazanz, Louis Dazanz ezen abaitzuen, eta bestalde departamentuko kontseilaria zen. Bazen Elabe Gerri ere, diputatu eta kantaria, hua ere, sustatzaileetak zen, eta hala. Artian beste buruzagik izan da, eta ezagunik ere, ala nola Jean Retxelar, Luzaz. Eta berritu da egitura, berritu da duela hogeita bi urte, Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluak bultzaturik, berritu zen, zerren eta irakaskuntza garatzen ari baitzen, eta lehenbiziko hizkuntza politika eskema hor duan landu, diseinatu baitzen.
Ez bakarrik ikas materialin zaberaz, eta urte horietan biziki egituratu zen, ba, esku hasi ziren lanean elkarteak eta erakunde publikoak, etzen hor, horreno Euskararen erakunde publikoa sortu, benen aintzineko antolamenduetan, eta orduan lausareak barne ziren, zetak artian lausareak ez bakarrik publikokoak eta privatukoak, bena sehaskakoak ere ikas sortu eta hamar urte berantago sortu baitzen sehaska, mila behatzion eta irurogoita behatzean, eta aeka ere artian biziki egituratu baita. Beraz, duela bi urte, ogoita bi urte, ongi oraiko maneran abiatu da berriz ikas, Baiona utzi du, Baionan finkatua zen, eta ez zen gisaurtako egoitza ere bikain dugu, emengo egoitza bezalakorik, ez zen han kausitzen ahal. Beraz, Baionatik ustaritze da, etorri da, handik ikas berrituik eta geroztik gisaurtan ari da. Eta aipatzen zuen zenituen joan lau xare horiek, egan nahi du bakoitzaren zat badela egiteko manera bat, edo liburu bereziak edo denen zat ahun gauza berriena da. Ez, denen zat gauza bera, hiru xaren zat, barkatu eskolako eta aekaren zat berezia eta estanda. Baina hiru xaren zat material bera, salbu ez dutela molde berean denetan berdin erabiltzen. Eman dezagun ikastola goguan izanez, alako helburuak emeten dira. Eta gero, erabilera egokitzen da xare elebidunetako ikaslen zat. Xare baita, urraspidea zela berbera izanen, beste baliabide batzu ere erabiliko direla, eta horako. Piskat, urrengo etapa, ea gerozta ikaslegia ego badira. Zait, joan nore ikusten duzu ikasen geroa? Ba, geroa. Ikasen geroa Euskararen egoerari eta geroari lotua zaio. Eta Euskal gintza, osok. Gaur egun ageri da biziki tiria handiko biziki gero eta galde gehiago badela Euskal irakaskuntzaren alde. Gero eta ikasle eta irakasle gehiago, estanda urtez urte. Baina bestetik ikusten dugu, frantses administrazioaren partetik, bereziki urte hauetan, 2015-etik azkar sendi da Euskal irakaskuntzaren mendratzeko nahia. Erreforma ageri da lehen hezkuntza mendratuz ibiliko dela gisa horretan aritzea onartzen balin badu Euskal gintzak. Murgize sistemaren kontrako eranak eta egintzak ere ageri dira. Gero badira kolegiokoak 2015-ean, erreforma egintzenean, Euskal irakaskuntza azkartzeko partez, txipitzeko nahiarekin, eginda erreforma. Eta bukatzeko, eta hori larriena izan da, aurten, liseokoa. Horrela gauzatzen balima da erreforma, bide dator den erreforma, ukali izi gari bortitza da Euskal irakaskuntzaren kontra. Erra nahi baita, Euskarari etzaiola baliorik emaiten. Eta ondorioz, ikasleak egero eta gutiago izanen dira. Beraz, izi gari kezkagarri da. Eta ikusten dugu, alde batetik Euskal gintza ohartua dela, emengo autetxi batzu suarki ari direla Euskal irakaskuntzaren defendatzen, baina estatu izigarri jakobinoan, zentraizta, hortan bizi gira gaur egun eta
eta hori espalin badugu gainditzen, ba geroa ilun izan daiteke. Beraz, guziz hori lotuik da. Normalki beharko genuke garatuz joan eta euskal gintza osoik azkartuik. Baina, galdeazko puntu hori badago gaur egun. Aipatzen genituen biliziki iten dituzuela ikaslentzat eta erakaslentzat materialak, ondoan ere badira gauza batzu, aipatzen zenituen aurrendako ipuinak, duritzen zait ere ikusi dituela interneten kantuak eta talako gauzak zuen webgunean, zer bauzue horren inguruan? Denak ikastresna gisa hartua dira, erabiltzen dira gisa hortan. Erran nahi baita pedagogia saileko ustiapenik ere badagoela, sarean zabaltzen ditugun behar, ondo-ondoan badira horiei lotuik irakaslentzako baliabideak. Beraz, publiko zabala hunkitzen dugu, baina gero badakigu eskoletako materiala dela bestatik. Elburua da aldi oro irakaslentzako materiala eta. Eta sorkuntza delarik, irakaslek sortuak dira material horiek oro. Beraz, ikas material gintzat sartzen dira. Ados. Amairu mila ikasle iparaldean, ari zirezte ere goaldeko Donafarroako olako bakiteko itzabatekin, olako zentro batekin bat dira ere bestaldean? Ez, ahunt bestela antolatua baita, merkatua bada eta zorionez, hobe, xerki, beraz, ugari da, han egiten den materiala. Bizkit artean, iduriz ez zauko, egiten dugun materialen parte bat, interesgarria izaten aldela hango, ere. Eta geri da, oi hartzun honik ere badugu, eman ezagun, urte guziez durangoko azokan ibiltzen baitara. Orduan, ikusten dugu, eta batzu, eldu dira sistematikoki, urte guziez eldu dira, ikusteat ze material proposatzen dugun, irakasle, fidel batzu bat ditugu. Durangon, gero Nafarroan ez da ina eze, benen liburu denda bat edo beste bat dira, ala gure materiala zabaltzen denak ere, eta interesgarria da guretzat, horrelako lankidetza izaitia. Eta alderantziz, duatzen txiste batutan hartzera egualeko liburu bat ikasen emaiteko? Bistan dena bai, zekure mediatekan, hube eta hamar mila bat baliabide bat dira, katalogatuik, eta eguneko largoita amara, angoa da, istan da. Justuki, mediateka ipatzen genuen, hemen dugu ustaritzen ere, zer bada ere gauza bera azkenean material pedagogikoa bajik, edo jendearen zat guneroko materiala bat ezetan da ere, dekorketa. Hemengoa? Bai, hemengoa. Hemengoa benen. Jain dut hor mediatekan. Herriko mediatekan. Bai. Herriko mediateka publiko zabalaren zategina da. Aos. Beraz, denetatik izanen da, benen literatura horroz genetik, gero dokumental batzu, diskoak ere, eskuz-esku ibiltzen gara, posile da arpidetza izan ez gero bietan ibiltzia eta karta bakarra hartu. Aos. Presio horian. Eta jasongi da horrela. Bai, ara, horretan batzeko gure kaskita. Minizker zuri Inez Difo eta benestea arte erdan. Bai, berriz arte. Pepa, Javi, kontatu pixka nortzaren zu. Jebe, egunon, ni Javier Gardenaiz. Eta kasu honetan bertan elkarteko ordezkari bezala heldu naiz zuekin egotera. Eta zer da bertan? Bertan Baztango Komertzio eta Zerbitzuen elkarte bada, orain dela urte batzuk sortu zen elkarte bada, nolabait ere bertako komertzio eta zerbitzuen arteko elkarlan bat errestako sortu zena. Eta zuekin zagiten dituzue, edo ze proiektu? Bertanen sartu egaude komertzio eta zerbitzuak nola baitere arlo guztietako gauzak ukitzen dugu. Hau da, taberna, denda, asesoria, enpresak,
etxe ruralak, nolabait ere denetatik batugu bertan elkartean, eta azkenean elkarte honek egiten duena da denen arteko elkarlan bat bideratu, bertako biztanlei alik eta zerbitzu oberena emateko, eta pixkera terresteko bertako jendeai bertan kontsumitzera. Eta nola antolatzen zarete? Nola formatzen da? Elkartean normalki 6 bat kide egoten gara, 60 bat komertzi inguru sartu gaude bertan elkartean, baino elkartea bera 6 bat pertsonez osatzen da. Hau da, elkarteko kideak 2 urte ez egoten gara elkartean, eta 2 urte pasata ondoan, nolabait ere elkartea berritzen saiatzen gara. Eta zuen zerbitzuak nori daude bideratutak? Gehien bat bertako biztanlei, hau da eguneroko biztanlei edo eguneroko kontsumitzailei. Baina egia da zerbitzu berak eskaintzen direla kanpotik heldu diren jendean dako ere bai. Bai tarifa aldetik eta baita gure aldetik edo gure salmenta aldetik. Eta orain norbaitek irekitzen badu negozio bat, bertaneko kide izateko zer egin beharko luke? Bueno, hori erresa da. Norbait berri animatzen bada zerbait erekitzera edo zerbait sortzera, bertaneko edozein kidekin solastu eta paperoa betetzen da bertan elkartean egoteko. Urtean bi kuota pagatzen dira azkenean gasto batzu kubritzeko, baina kuota arras bajoak izaten dire. Nolabait ere elkartean diru sarrera bat izateko eta urtean zehar proiektu desberdinak iteko. Eta ezagutzen dituzu mugaz bestaldeko zerbitzuak? Bueno, ez haunitz. Batzu bai azkenean beti egiten duzu egun pasa bat edo zerbait ez, eta kanpora gatentzarelik azkenean bai ukitzen duzu nolabait ostalaritza arloko gauzak edo dena batean sartzen zara eta fijatzen zara azkenean bertze jendeak zer eskaintzen duten nolabait ere zure herrira hori eramateko edo zure bakoitzak norberak bere sektorean zerbait hobetzeko aukera bilatzeko. Eta baduzue harremanen bat edo egiten duzue zerbait elkarlanean? Egierran mendik kanpoko lekuko komertxe zerbitzuekin ez dugu inongo elkarlanik olain, baina bai egiera adibidez aurten egon ginela bai edromen, bastan bizaleko baiara bateko antolakuntza dute hango zerbitzuek eta hola, eta egon ginen asteburu bat hango antolakuntzak usten, nola antolatzen diren eta nola funtzionatzen duten. Nola baitere, gustatzen mazaiku edo baztanera ekartzeko idea bezala. Beraz, egongo zinateke prest egiteko elkarlanean zerbait iparraldeko elkarterenki? Bueno, positiboa izaten alba da, nik uste baietz. Ezkenean lana da, baina lana horrek bere sarie baldin badu nik uste baietz. Bale, eta bukatzeko, zer aipatuko zenieke mugaz bestaldekoei? Bueno, beraiek ere interesa baldin badute hurbiltzea onat, kustera hemengo funtzionamentua, beraiekin berdina den edo desberdina den kusteko, eta desberdina baldin bada, aukera baldin badute gurekin harremanetan jarri eta azkenean elkar trukatzeko bakoitzak bere ideak edo bere laneko moduek. Bale, ba, hori da dena, mi eskertan. Bale, deus ere. Horatzi dut egunon? Egunon. Hemen gira dagoen gure ikatzean, ustaritzen, aurkezten dira aldi guzu, lehenik gure ikatzean, zer den? Guri gatzia igatzi elkarte bada, gehiago menturaz egoaldean igatzi libreak deitzen dira, hemen igatzi elkarteak Ipar Euskal Herrian. Zer garen dut lehenetarikoa izan dela, Lapurdin, 1981 sortu zen, egu berri gau batez,
abenduaren 24 gau batez sortu zen, euskalgintzako jende batzuk sortu zuten, eta beraz geroztik ibilbide luzea izan du biztan dena, eta ofit egiteko geroztik beste lau irrati, elkarte irrati sortu dira, denak gure inguruan, egan behar dugu euskarazko irrati bat dela, eta gure irratiak bereziki euskara utxean ari dela, eta gero emeki emeki sortu dira beraz beste irrati batzu, adibidez Donibane Garazin Irulegiko irratia, ondotik sortu zen Maulen Siberoko Botza, Hendaian Antxeta irratia, eta orain berriki duela hilabete batzu sortu dena Don Apaleon Amikuzen, Amikuzeko irratia, eta irrati guzi horiek sarean lanean ari gira, eta Euskal Irratiak beraz sarea muntatua dugu eta elkarlanean programazioa amankomun batekin ari gira, ez osoa, baina 180, beraz askia handia, eta hori da pixka bat funtzioa, jakinez gure irratiak badituela ardatzen nagusi batzu, bat euskaraz egitea irratia, bi lekuko jendea informatzea eta hiru menturaz ara egiten du irrati baten edo irrati batek egiten duen zerbitzu publikoa lan hori egiten du, baina euskaraz, nahiz ez den ezagutua izan, euskaraz egiten du lan hori. Zer da zure postua hemen, Zuzen? Oda, nik koordinatzailea naiz gure irratian, lehen aipatu ditudan bost irrati guztietan bada postu erdi bat koordinatzailea deitzen dena, eta beraz horren rola edo egiteko lana da pixka bat irratien arteko koordinazioa segurtatzea, eta baita ere irrati bakoitzean langileen eta koordinazioa egitea, hori demora erdiz egiten dut, eta beste demora erdian arduratzen naiz gehiago kirolaz ikasturtean zehar, nahiz eta udan gauzak aldatzen diren, baina gehiago kirola egiten dut urtean zehar. Horgeita mez sortzi urte sortu dela irratiak, gutu gara bera, hainitz garatu da, geroztik langile pila bat, izte horrein zenbat zarete gure irratian? Horrein zazpi gira gure irratian, eta orotara ogoita piku egan ezake Euskal Irratiak sarean, eta egia da hainitze garatu dela, astapenean Euskal Gintzakoek sortu zutelarik etzen ere eguneroko eman gizunik, baina etzen ere langilerik, emeki langile bat etorri da, hasi zen mila frankan hasi zen gure irratia, gero pasazen Baionara, Baionan urte batzutan ere leku desberdinetan egon zen, emeki joan dira langileak eganen dut haunditzen edo gehitzen, eta heldu gira orain bai 6-7 azken urteetan, 6-7 langiletan ari gira urte guziz. Eta langile horietan, zer dira postu ezberdinak zerritun dute langile horiek? Irrati klasiko batean bezala, eganezak badira kazetariak alde batetik, beraz kazetariak gehien bat berri saila berriak ikartzen dizkiote, bada, gero klasikoa, erredaktori buru bat, baina hori gehiago sarean dugu, erredaktori buru bat, programazio arduradun bat, bi kazetari baditugu hemen gure irratian, gero badira animatzaileak, gero badira teknikariak, eta gero eguneko saio guzietan lanean ari diren jendeak, jakinez, irrati klasiko batean jende aski berezitua dela, kazetaria dena bakrik kazetaritza egiten du, animatzailea dena bakrik animazioa egiten du, eta guk pixka bat denetarik egiten dugu, batzutan kazetariak egin behar du animatzailea, animatzaile kazetari, teknikari, hola ibiltzen gira, ditugun ahalaik ere oktara bortzatzen gaituzte, eta bai hori izan daiteke gure berezitasun bat ere, denek dena egiten dugula antxu. Zazpi sortzi langile, zenbat horren fornitzen dituzue egunka? Guti gora bera. Ofizialki. Ofizialki. Ofizialki guk ditugu kontratuak zazpi horren egunekoak, nahi baitu, 35, 37 horren astekoak, hori ofizialki, gero badakigu irrati gintza nola den, badakigu ere irrati hau elkarte irrati bat dela, ari girela proiektu baten alde ari girela, eta beraz, horrenak batzutan ez dira kondatzen, entxatzen gira errespetatzen, baina entxatzen gira lana txukun bat egiten, hori da egan ezake gure helburu nagusiena, irrati elkarte izanagatik nahi dugu kalitatezko irrati bat egin, eta proposatu gure entzuler, eta batzutan, egin behar balima dira, horrenak egiten dira, beste errekuperatzen ditugu, alba dugu, hola ibiltzen gira, gehien bat elkarte bizian, hola ibiltzen dira jende gehiena. Eta Euskal Irratiak hori dira orain bost irrati? Orain bai. Zer egunero, 24, orain ez, emititzen dena? Bai.
Zenbat horren sortzen dira antenan, zuzenean, egunka? Horrein gogo zenezake egan, baina hasten gira goizeko 6 ditan lehen berriekin, eta antxu goiz guzian saioak baditugu. Gero eguerritan miska bat apalago ibiltzen gira, edo ez dugu zuzenek horik, atxaldeko lauak arte ganezake, atxaldeko lauetan berriz berriak baditugu, eta gero berriz fornitzen dugu saio bat ganezake gaueko 8 arte, edo batzutan gaueko 9 arte. Bon, horiek dira, zinez, ordutegi horiek dira entzule gehien ditugun tarteak. Badakigu goizeko 6 7 arte hor entzule gehien dugula, kasik 8 terdiak arte, eguerritan berriz eta atxaldeko 5 berriz, beraz fornitzen dugu, guk fornitzen dugu hola, tarte horietan, gero ba ez dugu antzibak, badirela laguntzaileak anitz fornitzen dute ere, eta hori ere da elkarte irratiaren funtsa, da laguntzaileak parte hartzen dutela, eta beraz usu aratxetan, musika saioak, kirol saioak, bakotxak nahi duen saioa proposatzen du, eta hori laguntzailek egiten dute, beraz guk atxekizten dugu antena egan ezagun 9 edo 10 arte batzutan, eta gero musika dugu, programazio musikala dugu, ordinagailu bidez egiten duguna, biharamun arte, goizeko 6 arte. Horako irrati bat, hainbeste langileekin nola finantzatzen da hemen? Gure finantzamendua aski simplea, ez da simplea, baina bai badakigu nolakoa den. Badakigu egan dezake 40%ez Frantziako Kultura Ministeritzak finantzatzen du, eta hortan egan behar dugu berezitasuna dela Frantziako Estatuan hori, da irratzi elkarteak finantzatuak direla partez ministeritzatik, orduan nola, bada egan dugu are diru zama bat, deitzen dena frantsesez fond de soutien expression radiofonik, hola deitzen da, FSR, eta hori azken urteetan gutxienez irrati komertzialek zuten betetzen diru zama hori, gero irrati librei banatua izaiten dena. Beraz, 40%ez hola finantzatea dugu, beste 40%a Egan dugu erakunde, Euskararen erakunde publikoak finantzatzen du, eta hori da goiek dira gure bi partaide nagusienak, bien artean 80%a emaiten baitute, urte guziz zama guti gorera bertsua da, eta gelditzen den 80%a, ez dugu antzi behar, eta biziki importanteak dira, gure irratiaren kasuan da entzuleak emaiten duen dirua, diru laguntza bezala, bonoak edo olako gauzak, baina gehienak dira biramenduz egiten direnak. Oino Iruleiko irratian eta Sibiroko Gotzan oino kanpainak badituzte, etxez-etxezko kanpainak, eta gero publizitate pixka bat sartzen duguna, horiek dira azken 80%ak hola finantzatu dira. Bakizu Soraski usteritz eta Elizondo loturan direla, erriak, eta Elizondoan Sorosin irratia dela. Nola ikusten duzu irrati hori, pixka bat gure irratiaren pendente bat, bikoiz bat, edo ahun beste zerbait da zuretzat? Ez, berdintxua da, entzuten dugu, eta baditugu harremanak Sorosin irratiarekin. Berdintxua da, menturaz, gubaino tipiago da, langile kopuruan behar bada gutiago dira, eta hoien eremua, beraz, pentsatzut, Baztanen, edo Baztanen, Malerrekan eta Bortziritan zeratzen dela. Gu Lapurdi guztian ari gira, gane baita Hendaiatik, Antxetarekin batera, baina Hendaiatik eta Lusoraino eta batzutan Bidaga eta Bardoze, Bidasune eta gune guztiak, baina funtzionamenduan eta helburuan ene ustez irrati berdina da, irrati elkarte bada, horiek irrati libre bat dira, Euskara dute ardatz nagusia, nahi dute Euskaraz egin eta Euskaraz informatu lekuko jendea lekuan berean gertatzen diren gauzetaz, eta baita ere beste lekuetan, esan dena, beraz helburuetan Sorosin eta gure irratia aski hurbileko gira. Badira trukaketak, zuen artean, mankizun trukaketak edo laguntzak, hola? Azken urteetan ez, badakit egiten dutela ere, ez baitira hurbil ere Baxan Afarrotik, Iruleiko irratiarekin egiten dute trukaketa gehiago, eta gero guk egin izan dugu ere horiekin, guk hemengo berriak eman, horiek hango berriak eman, mankizun trukaketa, gero badakigu agosa sarean ere sartuak girela, agosa sareaz duten egin dako ezagutzen, da
Euskal Herriko irrati libre eta elkarte irrati guzien sare bat, eta hor bai emankizunak sartzen ditugu, eta banku bat bezala funtzionatzen dena, edoan emankizun bat hartzen balima duzu, hartzen alduzu, bidez guk badakigu Pampi Merkapidek egiten duen adi emankizuna anitz hartua dela, ozak itxoko senik hartzen duen edo ez, baina alabedik hartzen du, beste irrati batuak hartzen dute, guk ere hartzen ditugu beste emankizun batzuk, beraz, agosara sarearen bidez ere hor ere badat jukaketa. Basanuke hitz bat, erraiteko hori zondoko jendeari, gure irratitik? Ez girela horgun, hor berean girela, eta interesa badugula ere zer gertatzen den handik, Elizondo azkenean bortziritatik ez daugun, bortziri ez daugun saratik ere, sara Ainhoa bera ere hor gure ere mua da, beraz, ara, pixka bat, biak, ne ustez, bi irratiak, bai Sorosin eta bai gure irratia, bi aldetako berriak emaiten ditugula, guri gertatzen zaigu batzutan erreportaiak egitea, mantzegun zuha mordin edo Elizondon berean, badalarik zerbait, beraz, ara urbileko irrati bat girela gure irratian ere. Gure irratian dutuko, noraiten dugu? Egun taseka kotxei, mentura xar aldean arogita marka kotx bost erresago, eta orain, badakizu, orain xare sozialetan, internet bidez entzuten alda, eta guk ere orain erregularki, bai Facebooken, bai Twitter bidez, bai gure webgunean ere, odan bi webgune, gure irratiaren webgune alde batetik, eta Euskal Irratien webgunea bestetik, bi webgune horietan, zuzenean entzuten alda, arazori gabe. Minesker jolatzi duate, eta gure irratian entzuko zaitugu, odan? Bai, deus eta minesker zuai. Ezagutzen duzu Lapurdi? Bai, pixka da bai. Bai, pixka da bai. Bai, zerbait bai. Eta Uztaritz herria konkretuki? Bueno, pasten gara, baino sartu herrian ez nahi sartu. Pasten bai, baino nara gaten gara daik. Pues konkretuki ez, osea, pastu naiz, baina ez naiz egon herrien hola, bai badut kontaktu gehiago pues Sarakin eta zonalde, bueno, ama badut Zugarramurdikoa, gero rugbyin kontu bet eta gero musika patzera ere ganan gara, pues Azkainera eta Sarara, baina Uztaritz ez. Ere bai, egon danago, bai, noizbait erosketa batzuk iten horko Intermarxe edo Superru hortan, eta gero bestan ere bai. Nola imaginatzen duzu delango jendea? Pues ez da hemen bezalako jendea. Lehenago beti ez, ja espaldi hemen bizi naiz, baina pues, alaiak eta bai, jende jatorra da. Pues imaginatut, zonaldekoa bezalakoak, pues hoi, nauko euskaldune, gero baute beti etxeak eta baute rollo bere isi betez, egur koloretsua, eta imaginatzen dut, pues hoi, saran antzekoa. Etxe txikiak, pues arrasta bala, eta bere, rugby taldearekin ere bai, eta deus gehiago arteko. Ah, bueno, pues, zakit, gu bestan egon ginelaik, pues, jende jatorra, pues, normal, hemen bezala. Eta, bai, herria erran zutzo era zantzen inguru guzti, ez besta batean egon ginen Lapurtarren biltzaren, eta ezkerparetan egon ginen gehiago, orduen, baina, bai, pues, normal, jende jatorra, hemen bezala, bai. Ta gustatuko litzaizuke izatea harreman gehiago, hango jendearekin? Bai, bai. Zeti Zugarramurdi eta Urdazi badute Lapurdiko jendeekin harreman handiagoa, hemen baino gehiago. Bai, egi arteko gatengaren aldiero izaten da arrasa interesgarria pues hoiango jendea. Normalean eriuten zait iparraldeko jendea dela irekiagoa eta ez hain karratua batzutan hemen tokatzen zaigun jendeekin pues hoi. Gehien bat musikan kontuekin direla pues dantzatute arras pues erreix, orduan bai. Bai, normalki badut harremana iparaldeko jendeakin ere bai, baina bai, zertaz ez gehiago, bai, beti ongi torri. Ta hortarako ze egin barko zuten, haiek Elizondora etorri edo zu egongo zinen prest ara joateko? Pues Aragan eta berek egunat etorri ez da bertzaik. Bai, nigoango ninten prest, ez du pruñungo problemek Euskal Herria bat da, eta ez du pruñungo problemek ez du frontera ikusten, eta hoxen, bai, iparraldeko alde bat gara, eta ningo problemek edo biatzen aldugu leku betola elkartzeko, edo hemen, edo han, ikun ningo problemek ateko arat bai. Hoi da, nik uste dut hori dela borondate kontu ez, edo batzuk emendik aradgan, edo beraiek torri. Bo, nik uste dut, nire kasuan adibidez da, besta ninguruko edo kultura ekintzen inguruen. Horren, bueno, egun hemen baldin badazer baita bere etortzen badire, pues arremantzen gara. Eta aldiz, kontrakoare, bai, han baldin badazer baita antolatua eta gu baldin badugu bateko, bai. Ez gaitu mugatzen hor muga, horko muga ireko bat egotea. Eta uste duzu badagoela abantaiaren bat Elizondon egotearena konparatuz Uztaritzekin?
Pues ez zaitut erraten al. Ni hemen ongi bizi naiz, baina han pensatzen dut ongi bizi dela ere bai. Ventajak ez dakiz, eta administratiboki azkenean pues, orain gaude behartuek egotera bertze estatu baten menpe eta segurazki izango dire diferentzia, baina ez dakit, badakit kulturaldetik pues, iparraldeko taldeak izatute bertze, pues, arrestasunek bertze gauzek, baina nahi du pentsatu ez, nahiko antzekoak izango garela. Ez nuk errango gantai ema badela, igual bizi gehiago iduritzen zaitemen badela herri bezala, ustaritzen nahi kurbilagoelakoz Baionatik ere, eta igual haiek ere mugitzen direlako gehiago Baion aldera. Baina ez dut uste abantai badela hemen bizitzia. Eta uste duzu han badutela desabantaiaren bat, konparatuz hemen? Pues ez zaitu darraten al. Ez da ere. Ez nahiko paregatuko nituzke, ez zaitu diritzen. Ez dute, bitxase guk ere, zor da, pues dasta, bai. Nola gonbidatuko zenituzke ustaritzeko biztanleak Elizondora etortzera? Pues hemen badugu gauz bat, pues, a ber, adibidez, pues, jendeak jende hartzen du ongi, eta gero kanpoan ibiltzen gara berek baino gehiago, hoi bai zautzen dut, leheno beti ala zen. Besta da arras tipikoa, baina zerbait kulturaletik edo bueno, ilustradorea naiz, eta bueno, ingo nuen gustorango jendeekin zerbait edo... bueno, pues guk ere aski herri poiz bat badugula tortzeko gustera, besta giroa ere badugula, antolatzen ditugula beraiek bezala mila gauza besta iteko edo kulturalki, eta bueno, pues, zertaz ez... Edo zein herritara ganbiar da, ustaritzera, edo baztanera, edo Elizondora, edo zein tokitara, baina zauntzia ez dago iniz sobran, osak, bai, animatuko dituzke, eta jende jatorra badela hemen ere, bai. Eta etortzen badira ona, ze plan proposatuko zenieke Elizondon egiteko? Badira uniz gauz, pues pasaietan ibiltzea, bazkaltzea, edatzea, bestitea, dantza, denetaik. Egi arteko eskezut nahi, erran betiko besta kontuek, baina ez dakit, normalean izaten dire kontzertu interesgarriek, izan dire solasaldiek, ez dakit, badire gauza unitz, eta olako gauz batera gomendako, ez dakit, baduzu novela beltzan kontu egiten dena, ez dakit. Olako gozatera, gaztetxerako ustera kontzertu bat, logikamente, pues, baztandarren biltzarra bestako jerrexa dire plana bezala, edo gatea bazkaltzera etxortzeko bordara ez daki inora, edo kuste ez dozien txoko, baina zerbait kulturala, seguraski. Bai. Segunta, nolako eta zea dinduen. Bai, bueno, Elizondo bera, pues, ezakit goza pollitak ikusteko, pues, zubia eta txokotoko ingurua oso eta, bueno, saiatzea kultu zerbait badagoela, edo kontzerturen bat, edo antzerkiren bat, edo badela, ikola baduzu zerbait ikusteko. Eta gero nola ez, pues, pintxo dastaketa bat ingo nioke dozein ostatuetan, igual egin hemen badela zaletasun gehiagoan baino, eta parrandan bat posibilo balin bat arteko, pues, obe, bai. Zaten zu, Nafarroa? Bai, piskat, uste dut? Bai, piskat. Bai, maite dut, ene senarra Nafarroa dut. Elizondo? Elizondora joan naiz bizpairutan, beste egitera. Bai, Elizondo, bai, izalakotzen dut, bai. Elizondokoa? Bai. Batzuek, bai, bon, Elizondo beran galarzakoak. Zer dut duzu hango jendeaz? Biziki euskaltzale, eta azteko otorako joan nintzen euskal bestendako, eta hori euskaltzale, euskaldun, euskarazari, eta zakit, besta giroko toki bat, azteko. Ba, gisakoak, xarreze. Biziki estimagarriak, eta gero inguruan ere, bai. Bakizu bat dira elkarlanak edo anaitasunak, usteritze eta Elizondo artean? Ez nakien bate. Ez nakien, ez. Naiko zenuke bertako jendea ezagutzea eta haiekin hageman gehiago egitea? Bai, biztan da. Nola ez. Bai, aski gaizki ezagutzen dugu gure egia, jango nuke. Beraz, indarra egin beharko ginuke, bai, ara joateko eta besteekin hitz egiteko eta elkar ezagutzeko. Bai, zenako ez, bai, biztan dena. Zer aipatuko zenuke haiekin? Zer saltzen duten, saltegia, dendak, nola diren, ofen jendeak, takit, bai. Zer duzu, zer abantaleko zen duzu hemen bizitzeari, hain dut, iparraldean? Iparraldean, zer abantaila, bizutain zikusten, ikerren. Euskara ez da gure euroko hizkuntza hemen, eta aski zapalduak gira, jango nuke.
Baina, ez dakit, no, egeda ez dut abantelan intzikusten iparaldean bizitzarekin. Desberdina da, ez da bat ere berdina. Gugu bat ditugu gure manera bizitzeko, han bat dute beste manera bat, bo, eta biakuntza dira. Etako dena da berdin, sakonki ikusiz, dena berdin azalez, ez berdin, baina gero sakontzen duzu pixkat, eta aski berdintxoak giran ikuste. Han bisitasun gehiago. Ez da, bisi-bisiak? Ez? Bastanen ez? Bauzu mezu bat, jaiteko hori zondeko jendeari eta eto jarazteko? Bai, etorri, ez beldurtu, badira euskaldunak eta txintxoak gira. Esker? Zuri. Usteitze biziki edera dela, jendeak gisakoak dizela, eta ez dakit zerre egeran. Hemen txe, bai, promenatu eta lasaitasuna, beti erraten dut, uste dut ala, ego aldian joan behar dela ongi pasatzeko, eta hemen ongi pausatzeko. Miliskak guztieri gure segitzagatik, ustaritzen ginean eta usten zaituztegu Elizondorekin. Elizondon eta ustaritzen hau izan da guztia. Urrengo saioan beste bi herri berrirekin etorriko gara. Mila esker eta ongi izan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.